Eta, bueno, nire ikuspegia da, irakurri arrunt batena, ez? Itzuli aurretikan irakurri egin behar da liburua, eta hori nik emango dut nire iritzia irakurle izan nahi zen partetik, ez? Oze ikasi dudan liburutik, eta... Liburua irakurtzen hasi aurretikan, sumatzen dezu badagola zinean ere kolonizazio ideologiko eta kultural bat, ez? Askotan esaten da, baina ez dakizu zertan datzan, edo sumatzen dezu, baina ez dakizu zertan datzan, ez da? Bide batez esango dut, kolonizazio ideologiko eta kulturalaz aparte, kolonizazio linguistiko bat ere badagola. Pelikula gehienak ingelesez egiten dira, eta guri gaztelaniz egiten zaizkigu. Hor ere badago, zer pentsatua, ez da? Baina, igual, Isabelek erakutsi didana da, eredu horrek badauzkala izen abizen batzuk Hollywoodeko paradigma dela, eta horrek nola funtzionatzen duen, eta beak ikusera zedit, horren gaineko ikuspegi kritiko bat, ezta? Ideologia jakin bat bultzaten duelako besteak beste. Baina hortaz aparte, liburuan ikasi dut beste zine eredu batzuk badaudela. Leheno justo sartu horretikan komentatzen ari ginen. Nei liburua irakurri horretikan ez zitzaidan gustatzen kaurismaki. Ez nekin nortzan ere. Eta liburua irakurri ondoren ez zait gustatzen ere. Ez zait gustatzen Irango zinea edo Senegalgo zinea, baina liburuak pentsara zidit. Eta galdera bat planteatu dion dene buruari, ez? Zergatik ez zait gustatzen Senegalgo zinea. Inoiz ez baldin badet ikusi Senegalgo film bat. Edo zergatik ez zait gustatzen kaurismaki ez baldin badet inoiz ikusi beak zuzendutako filmik. Hor ikuste dugu, badagoela elikadura ideologiko bat eta modelo jakin baten gainean ohitzeko edo joera bat, ezta? Gero, bueno, horren ondorioz, bultzada bat sentitu dut, beste zine batzuk, beste zine eredu batzuk edo ikusteko, ez? Eta beste pertsonaia batzuk, beste gidoia montatzeko beste modu batzuk, eta bar, eta hor, bintzat, nik uste dut, liburu irakurtzen duenak aurkituko dula bide bat, bere zinea bilatzeko eta aurkitzeko, ez? Nagusidan eredu honetatik kanpora. Nik uste dut, liburu jende askorentzat dela, edo jende mota askorentzat dela. Badaude, beak esan bezala, zinema gintzan, gidoi gintzan, edo ekoizpenean adituak diren noiek. Badaude gero, ni bezalako zine ikusle xumeak edo. Eta bereziki aipatu nahiko nuke beak esan duen gauza bat. Irudien bombardaketaren garaian bizigea, irudiak eta irudiak egiten zaizkigu dozenaka, milaka egunero, eta ez dakigu hori ulertzen, ez dakigu hori interpretatzen, ez dakigu horren aurren kritiko izaten. Eta uste, gazte jendearekin batez ere, lan handia egiteko bide ematen duela honek, ez? Publiko bat bada ere institutuetako, eta unibertsitateko irakaslea, ikasgeletan aurrekin, gazteekin eta ez hain gazteekin ikuspegi kritiko hori lantzeko eta pixkat ikusentzunezko munduan pixkat sartzeko, ezta? Eta gero, bukatzeko esango, bi gauza esan nahiko nituzke. Batetik oindela hilabete batzuk, Donostian aurkezpena egin aurretik, justo bolada hortan, berrian, irakurri nun Josetxo Zerdan Iruñeko ikuspuntu jaialdiko zuzendariari indako elkarrizketa bat. Eta, hitzez hitz esan nahi dut, ze bere hauz nik esan nahi dudana edo adierazten nahi dut. Hau esan dut. Zinema komertzialak gero eta ikuspuntu ertxiagoa du. Ikuspuntu eta gisa honetako jaialdiak, bere jaialdi hori, jaialdi horiek dira, bestelako zinema mota bati lehioak irekitzen dizkioten bakarrak. Nik uste, liburu hau neurri batean hildo hortan dihoala. Lehio bat da, gaur egungo ikuspegi ertsi hortan, lehio bat beste gauza batzuk ikusteko. Eta hasieran igual aipatu du Maribele, baina nik Isabelek, baina bereziki eskerrak eman nahi dizkiot Miguel Rierari, ze gaur egun gauzak dauden bezala, eta ez naiz krisialdi ekonomikoaz bakarrik. Editore honek apustu bat egin du liburu bera 3 hizkuntzatan aldi berean argitaratzeko. Katalanez, euskeraz eta gaztelaniaz. Nik uste dut hori oso apustu fuertea dela.